Azken egunetan, osasun aldetikan pixkat erdipurdi nabil. Zer larria ez tul pixkat, buruko mina, katarrotxo bat. Inditun egualdi arraro hauekin, normala dan bezala. Eta katarrotxoa daukatenen etxen eramaten duten look ofizial honekin galdetu nahi dizuet. Zuek erdipurdi zaudetenen ezer serioki gabe, oso gaixo egon gabe. Gastroenteritis txiki bat, edo katarrotxo bat, resaka bat. Zuek zen nahiago izaten dezue. Etxen bakarrik eta lasai egon, edo mimoak ingo dizkizueten norbaiten konpainia euki. Nik ez dakit, daukaten ondo ezaren araberakoa izaten da. Adibidez, resaka txiki batekin esnatze baldin naiz, nahiago izaten dut bakarrik egon. Ez da askotan pasatzen, ze oso parranda gutxi botatzen ditut, baina ateratzen naizenen, urrengo egunen beti eukitzen dut resaka pixkat. Ohitura faltagatik. Eta resakatxoa izaten duten egun hoitan, naiz eta txikia izan, dramatismoa ematea gustatzen zait. Hola, erresago pasatzen zait. Etxen beste pertsona bat baldin badago ezin eta hogein ze, mateu hiltzorin nahola, eta berez, ez dakate zer, resaka txiki bat besteik ez. Horregatikan, kasu hobetan nahiago izaten dut bakarrik egon, eta nire resaka nire dramatismoarekin bizi. Eta bakarrik egotan nahiago duten beste kasu bat da, gastroenteritisa baldin badaukat. Goiko edo beko itxurria ezin itxita zaudetela, zuek komodo dute zeate komonen jakinda atean beste alden beste pertsona badaola. Eta atean beste alden daun pertsona horrek komonan barrun gertatzen nahi dan dena entzute dula. Eta gainea igual gero beak erabili nahiko dula komona. Egoera hoi ez da erosoa ez komonan barrun daunantzat ez kanpoan dagoenantzako. Asike bakarrik hobeto. Baina hain bezala gertatzen zaitena katarrotxo bat baldin bada, kasu hortan igual bai, igual mimo batzuk gusto hartze ditut. Eta mimoak esaten detenen, esan nahi dut zu sofan mantakin tapatuta eta klinesez inguratuta zauden bitarten enkarguk egingo dizkizun pertsona bat eukitzea. Ai, vitamina falta zaizkit. Naranja zumoen goiazu, uste naranjak ez daudela, jungozea erostea, inporta zaizu. Ta jake bazoa zen, erosiko zu saldaiteko behar dian gauzake bai. Kerrik asko. Seguru nago, mimo mota ulortzeko modurik zabalduena bakarrik bizidan jende gaztean arten gurason etxera bueltatzea dela, aitatxo eta matxon gana. Baina nik arazo badaukat. Ari izena du eta gurasokin eta aizpakin bizi da etxen. Eta nik alergia diet katuei. Nei katuk asko gustatzen zaizkit eta oso ondo iruditzen zait ari etxen bizitzea. Normalen atxiz pare bat iten ditut eta jazta. Baina gaixo honen katua daun leku batea jute baldin naiz okerrago jartzen naiz. Eta klaro, hola mimokin indako naranja zumo eta salda beroen efektua anulatuta gehatzea. Ez da ez pasatzen, ez da kriston drama, baina gatzen naiz lehenengo aldiz konturatu nitzanen hortaz pentsatu nula. Ai ama, ezin naiz etxea jun, mimo bila. Bueno, eta nire drama upixka bat arintzeko mimoak bilali nahi balin baizkia zuen, ez da izango naranja zumo bat edo salda bero bat bezain efikaza, baina komentario bat uzten balin baiazue, eskertuko izuete. Eta hoxe izan da dena gaurkoz, eskerrik asko bideo ikusteagatik, eta hurrengora arte. Aio!